Kaixo Felix Silver naiz, txakurra deitu zizuna. Modu polita ez zela aldez, aurretikan jakituna. Baina lortu nun bai lortu ere, horrekin bilatzen nuna. Antzi bazaizu Porscheak asore, honan ere erantzuna. Denbora joan hausnarketari, ez zaionez lagun txarra. Kazetariek zabaldu zuten bertsioa tabakarra. Zalantzan jarri ezina bera, ez ala bitxi xamarra. Ze Kristu izan zen adosetzena, isilarazi beharra. Zuk telebistan irratietan eta egunkarietan lau haizetara zabaldu zenun beldurra. Modu denetan sentiaraziz bizitza bera, beldurgarria benetan. Eta txertuen ondorio zenbat hil dirazken urtetan. Donostiako ospitaleko ziuek nolako xona hartu zuten zuzinen ezkero bertan buru zen gizona. Bapatean ui gogoratu dutan larri gaitxo zegona. Jendea hiltzen zu bertso jartzen, ze gusto txarreko broma. Ta orain ziur zuzarela bat, txertatu gabe dagona. Jendea hiltzen zu bertso jartzen, ze gusto txarreko broma. Ta orain ziur zuzarela bat, txertatu gabe dagona. Negazionista esan zenidan, argudiotan zein urria. Gelditzen zinen aizta iraina, ez den taktika berria. Gaitzain horrek ez zunukatzen, baina bere jatorria. Isolatu ez den virus bat zen, Zeigerleki gerria. Jendea hiltzen zu bertso jartzen, ze gusto txarreko broma. ta orain ziur zuzarela bat, Txertatu gabe dagona. bezerreak diagnosian, Erabiltzeko autua, ongi dakizu izan duzela. maltzurkeriz gauzatua. Hola bihurtu zenuten zirku, Intzidentzi metatua, argi utzi zaudela herri bat. arras manipulatua. Jendea hiltzen zu bertso jartzen, Ze gusto txarreko broma, ta orain ziur zuzarela bat. txertatu gabe dagona. Gorritu gabe aipatze hutsa, asintomatikoena. Haseran broma ziren ta gero haserrea eta pena. Mediku batek ez ote daki, ume batek dakiena. Ez dela inoiz Gaixoa izan, sintomarik ez duena. Mediku batek ez ote daki, ume batek dakiena. Ez dela inoiz gaixoa izan. sintomarik ez duena.